Bueno, pues hartzen duzun bezala, azkenekoa 2009an ospatu zen, bai? Ja urte mordo bat edo urte haunitz pasatu dire, hoi egia da. Eta egiten dudan balantzea, gure aldetik lanean aspaldi hasi ginela hau prestatzen, bai, 7. batzarra. Lehendabiziko urratsa ekainak 2019ko ekainan hasi ginen ematen, bai? Ura ere, data hori ere aspaldi hor dago, bai? Baina tartean denek ezagutzen ditugun gauzak gertatu dira, bai, gehien bat, pandemia bat, eta hortan gelditu ginen denak, bai? Baina modu batean edo bertzean segitu dugu lanean, bai? Egia da, gure urratsak edo gure pausuak ez zirela sobera handiak izaten, egunerokotasuna ere jarraitu behar zen, bai? Eta beti hildo bat jarraituz, bai? Hau da, behar hori, 7. batzar horren beharra egiteko eta ospatzeko, zergatik. Gehien bat aldatu garelakoz, gizartea aldatu da, hezkuntza aldatu da, gure bizitzeko manera ere aldatu da, eta nondik ez ikastolak ere aldatu dira, bai? Baina behar ditugu gure hildoak, gure oinarriak, gure baseak sendotu eta hortik aintzin segitu aldaketa honen ondoan, bai? Orden egiten dudan balantzea da, beharrezkoa dela, bai? Hortan gaudela lanean, ja, helmugara iristen ari gara, eta egokitze hortan gurekiko, ikastola bakoitzarekiko, hezkuntzarekiko, batez ere, hori da gure esparrua, hortan bizi gara, hortaz iten dugu lan, eta hori, ja, kokatzen garen, segitzeko, aintzinet edo aurrera segitzeko. Zentratu aurretik ikastola eskatu behar diogun, joango naiz iraganera eta kokatiko naiz 2009an, orduan ospatu zen 6. batzarra, eta hortik sortu ziren 2 puntu garrantzitsuak, gure komunitatearekiko. Bat izan zen Europar Kooperatiba non eta Euskal Herriko ikastola guziak talde batean, kooperatiba batean elkartu ginen, eta hortik ere sortu zen elkartasun kutxa, ikastolen elkartasun ikastolak inor ez du horrelako kooperatibarik edo horrelako eremurik, bai? Oinarriko naiz edo joango naiz 2006era. Orduan, esfortzu haundi baten ondotik gauz haunitz edo haundiek lortu ziren. Nordaki ez ote den ere 7. batzarra honetatik ere gauz garrantzitsuak edo puntu pisudunak lortzea, bai? Orduan, ikastolei zer eskatuko diogu? Sortu balima ginen edo elkartu balima ginen talde horretan, orai dela ia 15 urte, guazen ere taldean lan egitera, bai? Ez dezagun utzi talde hori bazter batean. Ze badakigu taldean lan egiten. Eta taldea aipatzen dutelarik, ez bakarrik ikastola eta ikastola ikustea baizik eta estruktura bat bezala edo egoitza bat bezala eta bakarrik langileak, bai? Ikastola hori baino gehiago da. Ikastola langileak, profesionalak, ez profesionalak eta gehien bat gurasoak. Aitak eta amak, hori dena gara ikastola, bai? Orduan, eskatu duguna komunitate oso horri, nahiz eta ikastola bakoitzak bere autonomia izan funtzionatzeko, goazen aldaketo horren hausnarketa egitera, eta goazen ikustera ondoko 10 urte horietan nondik eta non ze bideak nahi ditugun jorratu hemen segitzeko, bai? Eta nik uste garrantzitsua dela hori izatea mai gainea, bai? Nahi dugula segitu, ikastolak baduela bere espazioa merkatu honetan, bai? Komila artean erranda, eta goazen ariketa hori egitera eta aurrera begira.